Haurdunaldi, erditze inguruko eta jaiotza ondorengo doluaren nazioarteko eguna izango da urriaren 15. Ez dira gutxi, halako galera bat bizi izatea egokitu zaien familiak, baina oraindik ere kosta egiten da horri buruz hitz egitea. Eider Otsoa terapeutarekin egin dugu hitzordua, ekaitz semea izan zuten eta haren heriotzarekin hasi zen guztia dolua landu zuen, dolu laguna izan zen, ostean terapeuta izateko formazioa jaso zuen eta gaur egun horretan dabil. Eider Otsoa, kaixo. Kaixo, behat. Tira, heriotza mota hori existituko ez balitz bezala gai tabua izan da. Oraindik ere bai? Bueno, gure garaian, oindala 13 urte, guztiz tabua zan, gai basan. Hau da, orduen umiek hiliten ziren eta jazta. 12 urte hauetan asko landu duen gai bat izan da, eta zorionez, gaur egun umiek hilten die, baina hilten dien momentuen be landu hilten da bai heriotza eta heriotza hostie. Orduen, gaur egun ja ez da tabue. Baina heriotza danetik, badauko hor puntu, eta da heriotza oso eskutu bai, ez? Azkenien umiek hiltzen die eta bukatu da, ez? Heriotza dan moruen, bukatu da moruen, gure kasuetan toketa jakune da gure seme alaben bizitza sortzi orduen, Hori da ez da, mina bizitzeko momentu bat da, baina aldi berean erronka ez da. Bera gure artean izan gabe fisikoki, pixka bat modu horretan bizitzen ikasteko erronka ez da. Guztiz, ne oro. Guke umien heriotza bizitzen daunien, kalera urteten dugu ospitaletik gure ume barik, ez? Eta, momentu hori da, kasi momenturiko gorrena, ez? Azkenien joan gara bizitza emutera, eta batean heriotzakin topau gara, ez? Eta gainera gero toketan jaku biziki beste amatxo, gurekin batera amatxoek izen dien familixekin batera, eta beste umedanak ikusteitu hau, eta edoskitziek ikusteitu hau, eta guk geuk ezintxu hauen, ez? Orduen bai sortzen da mina handi bat, utzune handi bat gure semien ganako, baina baita mina handi bat inguruen ikusten dauenakin, ez? Orduen gerora beti geldiketan dan zehose da, ez da? Gaur goxien ikusitu nik ekaitzen adinekuek ikastolan, eta nik behiketan dutenien kuadrillara bera ikusten dut, azkenien berak 13 urte dauzka gaur egun, eta nahiz da bera gorrez egon, hor dau. Horratik lan gogorra daukau, umiek hilien familixek euron bizitza sortzen eta hori biziten gure barruen, ez da bape berrez. Ze biziten dan, biziten dana da ezintasuna handi bat. Ezintasuna handi bat, utzune handi bat, fisiologikoki emakumok emuteko presgaz. Hau da, bularrak esni emuten dau, besuek emuteko daz, hormona guztiek emuteko daz. Eta geldiketan gare ezin emunien, hau da, ez daukazu nori eman. Ez daukotzu nori emun, eta horri oso minkorra da. Berez fizikoki oso minkorra da, ezin sentiruti ez da, gure umiek hor da zela orduen, sortzen dienak, minaz aparte prozesuan, sortzen die morrua baita, segatik daz beste ume guztiak bizirik eta guriek ez daz bizirik, guri ez dau bizirik. Ezintasuna handixe, umietaz berbaiten daunien, mine zabalketan da familia guztien, aitona monak, anai arrebak, da dolu, familiko dolu bat. Zehiltzen dana ekaitz da, eta iker da bisok guraso gare, baina gure kasuan etzauen anai arrebarik, lehena izan zelako, baina aitona monak, osabaizebak, gure lagun minak, dolua da nona izan zen. Eta inok etzakixen gurekin zela berbain, zer esan, eta gugeen gozen, gora beratzu baten, gure kasuan adibidez, okurrigo jakuen etxea fan orduko, trasteanak enduko itxu hau, eta hobe bierrien, badanak endu zituen. Eta etxera jau gitzen nien, etzauen ezer, eta, lehen behutzu nire basan, orduan da geixau, baina dana iten da hobe bierrez. Inguruek iten dauena da zure mine, ez deizeitzen mine egon, aldan guztie, baina, min garai bada. Hau da, utzune garai bada, erropak sentiroen bidie, erropak gorde. Momentu hori, heriotzaren momentu hori esate baterako zure kasuan, nolako izan zen ospitalean? Zerekin topo egin duzue, profesionalak prestatuta daude halako kasuetarako? Gure garaian ez. Zoritxarrez, gure garaian ez. Gure garaian matrona bateko laizkun, arpaisekin. Hola. Hau da, espulsibo bat bukatu berri, eta ez gauen entzuten ekaitzen, ez negarrik ez ezer, eta esan dutzen iker, ze pasetan da. Eta batien olain nauen, eta horreuen matrona bateko laizten. Hori zen niri notizia muteko modua, orduan, hori
notizia hori jasoteko modua, ni momentu horretan guztiz blokeu nintzen, ni pertsonarki laguntza eskatu nagoen, zesan nik egoera hau ezin dut ulertu behin, ze pasaudan. Eta ezin dut bizi behin laguntza psikologikoa eskatu nagoen, eta momentu horretan etzan egon, profesionalak etzozen prestatute bez, ineuien ahal izen euiena. Gure kasuen zorionez familixi etorri zen. Hau da, Aiton amonak etorri ziren, eta Laurek egon ziren ekaitza gurtzen, Zera bebai, Iker bebai, ni neuk ezin izena ben ikusi. Ze ni justa blokeaute gelditu nintzen, eta karo hori gero landu behar eukidot gerora, azkenien zure semiez ikustia hildanien, horrek asko moiruten da, min handixe muten da, eta... Bestera batera jokatu behar izan bazenu bezala, eta eginez. Karo, eta orduen gaur egun hori dana, gu bizi izen gauen hain modu traumatiko baten, gaur egun hori da noi egituratu egin jo, ezta? Eta formakuntzak itxeitu hau, bai osakidetzako zentruetan, bai, osasun langileak prestatzen ditugu, momentu hori hartatzeko. Ze kontuten eukibida gauza bat oso importanti dela, eta da, momentu horretan bakarrik gazguz gure seme-alabekin. Ez da beste momenturik. Orduen, behira ze momentu importantia dan. Behira ze momentu dan gaur egun arrazkixek eta ateitu hau, gaur egun umie gomendatzen da ikusteie, jasteie, han egoteie, familixakuek etorteie, agur bat eiteie. Gaur egun dana goxatu egin dauzegatik, ez da beste momenturik. Ez gara egongo gehiago gure seme-alabekin. Orduen, lan handixe ino, 13 urte hauetan. Eta lehen ez uste zuia zela eraldatu zen nire bizitza, guztiz. Nik bere ustasun horretan sortu nauen. Eta ze sortu nauen, nire izete barri bat. Eta nire izete barri zein zen, neure buru landu, gero beste pertsona batzuk sostengatu alizeteko bai egoeranetan, eta bai gaur egun ja erosin egoeratan. Eta hauskortasunari leku bat emuten bai lagundu zuzten ekaitzen eriotzak, ez? Bizitza honetan moten dau ez gaela hauskorrak, ez da? Eta dana doiela beti perfecto, ez? Guztiz hauskorra gare. Eta uste dut hauskortasunei bebe espazio mundi jakola, eta hori da nire, eraldaketa. Jaio aurretik hil ziren, baina urdunaldiko 6 hilabeteak gainditu zituzten haurtxoak erregistratzeko aukera izatea lortu duzue, lorpen handia da. Lorpen handia da, baina hankamotza. Azkenean, ze gertatzen da? Batean izate dutzu ez, ezin jozu emone, zure ekaitzei ezin jozu emone erregistruen izena. Eta momentu horretan bizitzen zabitz, ezintasun hori, utzune hori, eta batean ez da existiruten, zure semia. Lege aldetipe ez da existiruten hori guk bizi izan ginoan. Gaur egun lortu da zeo zer. Hau da, 6 hilabetetik aurrerakoek iskribirutie. Ze muten da horrek? Espazio bat, izen die eta die, eta izengo die. Eta hori lorpen oso importantia izan zen, baina apur bat hankamotza. Zerk lagunduko lieke halako bizipen bat egokitu zaien familiei? Bizipena egokitu zaien familiei importantiena da laguntza eskatzie behar izen eskero. Nik beti esaten dut behar izen eskero. Hau da, badaz familia batzuk oso ondo sostengatzen dienak eurok, eta ez daudenak kanpo laguntzarik behar. Baina, dolu horra izen eran, nik uste dut oso importantiela dela laguntza eskaketie. Zergatik, laguntza emuten daunok egitura bat emuten dauleko, hau da, bide bat proposatzen dauleko, eta hor zauzenien, esaten duzu, ze pasetan da, zein nik, ze ez dakigu zela jarraitu aurrera. Orduen laguntza emuten daunok, bide bat marketan dugu, eta gisa da, min guzti hori bizitzen asko laguntzen dagoela, hori alde batetik laguntzak. Gero bestaldetik, familixan gaiari buruz hitz egiteko aukera hori zabaldu bai, umiari buruz hitz egin, hau da, ekaitzetaz, gure etxean ekaitz, pertsona bada. Eta, lehen tatuajien erakusten naren moruen, importantie da, gero egoten dien umiepe, bakotxa jakin daixen, zein jan bere leku ez, orduen ekaitz da ekaitz, markel da markel, da unax, ez da. Eta debagoien mailan, hau jantzuelan zauztie umientzako hilerria lantzen dabitzela. Zergatik, guk umiek hiltxeaku, eta ez dauko umiek nora eruen.
Hau da, Hilerrixen, Derion, Zumarragan, Hernanin, Gasteizen, hainbat herritan ja sortu die espazioak. Baina, oin hemen bailaran, ontxe antzula ekin ja hori eiken. Zergatik da importantie, lehen esan duen igualagatik ez da, leku bat eukide egun, ez? Guk gure umiek hilgi eta ja. Gu gure kasuen, arbola bat ifinik eguen, eta leku bat ifinik eguen. Bera sentiruteko ara joen, da berakin egoteko, ez da, baina Hilerri xenaukeri importantie da, ez? Hilerri faten garenien benetan sentiru egiten dugu, bera handauela eta berakin gazela, ez? Eta asko laguntzen dago. Tira, munduko eguna, nazioarteko eguna bera hilaren 15ean izango da, dolu perinatalaren egun hori, Bilbon edota Iruñean moduan, Debagoieneko herriren baten ikusiko dugu, eraikin esanguratsuren bate argiztaturik. Zoritxarrez ez. Zoritxarrez ez, eta besan biherra dauket. Ez dakit ze arrazoegatik, baimenik garik gelditxu gara errazaten bertan adibidez. Eta uste dugu oso importantia dela, hori azalerazti, ez? Da orduen ingo dugu isiltasun gune bat kandelekin eta kartelakin, eta ingo dugu azaleratu ingo hori bai, nahiz eta ezin izan dugun argiztatu gure kasuan goienan. Eta eskarixen banik urrengotarako aukera hori eukiteko, eskertuko nuke. 3-18 elkartu gare ekitaldi potente bat sortzeko. Zergatik potentia, 18ok hilako ibilbideen eta utzune horretan asko sentiru deuleko, ez da. Eta izango da ekitaldi bat hori dana, bizi izen duen hori guzti hori azaleratuko dauena. Zeratik izango da potentie, dantza, musikie, errezitalak egongo dielako, berbaldixek egongo die, testigantzak, eta biziko izango ekitaldi horretan dana hola azalien, ez da. Izen be, kartela aukeratu dugu aste honetan, eta azal zera badauka, ez da, azalien biziteko gai badalako, eta azaleratu gure deuleko, ez. Orduen, nik mundu guztia gomendatzen dut ekitaldira, bizi izen dauienak, ez dauienak bizi izen, eta ez autu gure dauinentzako, benetan potentia izango. Da, sortzen gabitz, baina egunean bertan oso potentia izango.